Kaixo eta ongietorri hiri baratzea saiora. Zuetako askok dakizuen bezala, saio honetan nekazariak izaten ditugu protagonista, baratze zainak izaten ditugu protagonista, eta baratzearen munduan zerikusia duten proiektu eta ekintza askoren berri ematen dizuegu. Gaurkoan ere hori egin nahi dugu, hori baita gure helburua, baratze mundua zuengana, hirian bizi zareten guzti horiengana, pixka bat gehiago hurbiltzea, hirian eta herrietan noski. Eta non hasiko dugun gaurko saioa? Askotan hasi izan dugun bezala, Bidaurretan hasiko dugu. Mikel Etxegarairekin hasiko dugu saioa. Mikelekin atxikoria landatuko dugu gaurkoan. Mikel Etxegarairekin jarraituko dugu baita ere, eta oraingoan berenjenak jasotzen arituko gara Mikelekin. Berenjenen ezaugarriak ere aipatuko dizkigu. Beste Mikel bat izanen dugu gure saioan gaurkoan. Mikel Baztan, ingurumen teknikaria bera. Eta Mikelekin noainera eginen dugu salto. Zentzumenen parkea ezagutuko dugu. Zentzumenen parkeko entzumena zonaldea. Eta azkeneko atalean, Mikelik ez, Inigo Segurola, gure lagun eta aditua. Eta gaurkoan zer ekarriko digu Inigok, udazken negu parteko barazkiak. Mikel ez jozia dugula saioa, bai, teknikarien artean ere badugu beste Mikel bat. Baina baita Fermin bat, eta ni neu, Anabel bat ere bai. Hasteko prest gaude, zuek ere bai? Venga, ekin! Zer izara? Hementxe, joztetan. Programa hasi barra daukagula, saioa hasi barra dugu eta landatzen. Gaur zer landatuko dugu, Mikel? Atxikoria. Atxikoria. Atxikoria, kafeari ere botatzen hori izan behar nizunik, atxikoria garai bateko amatxe eta atxonamonak egiten zuten nastu, ez, kafeagi? Bai, garai bateko nire amak guainekan egiten du, bueno, bale, garai gaur egungoak ere bai. Mikelen ama barkatu. Bale, atxikoria. Hori, bai. Baina kafeaz gain, hori ere jan egiten da? Bai, entxaladan. Bai? Bai, entxaladan edo bestela egosita patata, zanahoriakin. Bai, nik sekula ez dut erosi atxikoria. Goxoa dago. Bai? Bai. Mengoak bai, besteak ez dakit. Eta zerren antzeko edo zerren... Ezin ezakit. Hau adibidez, zerba baino finagoa izanen da. Bai. Zerba azkenean da... Bai. Naiz eta, gero badukamen fibra. Hostoaren nerbioa, hori bai dela pixkat gogorra. Beko partean, behin haunditzen dela, haunditzen da ere nerbio hori. Eta horre bai egiten dizula, ahoan sentsazio hori gogorra dagona bezala pixka bat. Egostearen kontua, ez? Bai, niri gustatzen zaizkit gutxi egosita, barazkiak. Bai, ohitura daukagu gehiegi egosteko. Bai, batzu bai. Eta honek nik ez dut sekula erosi, atxikoria. Eta ze tamaino hartzen du honek adibidez? Berez gelditzen da lurrean, etzan da, irekitzen da. Bale. Eta gero, guk egiten dioguna da goma batekin edo bi gomekin, edo soka batekin bestela lotu, behin haunditzen dela. Bai, bildu egiten duzu, ez? Bildu. Horre, panfilo gelditu den guzti hori. Bale. Eta behin ixten dela, hori, pixkat eskarolaren antzekora, itxoin barra da, aste pare bat edo, bai. Eta hori, barrukoan horitzen denez, xamurtzen da, eta hori entxaladan jateko gordinik oso ona dago. Bai, Eta gero, kanpokoa berdea gelitzen den hori, horrekin purea egin dugu. Hori da, purea edo egosi. Edo egosi besterik ez? Sukaldatu, Bale. Pixka biguntzeko. Bale, ongi. Gu jartzen dugu... leku hartzen badu, beharko duzu espazioa. Bai, 60 zentimetrora jartzen dugu. Eta fila berean, erderaz erranen dut, tres bolillo, jaten dela. Tres bolillo zer da? Dela marra, landatu behar dugun marra hortan, hilera hortan, alde bakoitzera jarri. Jarri beharrean, demagun soka, bai, bat jarri beharrean... Ezkerreskubi, bale, ados. Orduan, fila berean gehiago sartzen dira, baina gero eman barra duzu, filen arteko distantzia hori gehiago, ateratzen delako lerrak. Eta bigarren fila jarri beharko bagenu, egin beharko genuke kontra? Osea, ni jartzen badut bat horrela, bigarren ez? Nahiko distantzia ematen dugu. Bale. Eta, barazki beti hobe da toki espazio gehiago ematea hobe egingo delako. Beti, eta
Eta lantzeko ere, bai, belarrak entzeko eta espazioa behar da. Vale. Oso murriztu balima dago, erraixa da kolpe bat ematea edo apurtzea. Bai. Hala, badena zuretzat. A ber. Gero, landaren artean, berean, 30 zentimetro. Vale, zuk hartu duzu referentzia hemengo hilara hau, bai. eta egin duzuna da ezker eskubi, Bai. ez? Eta nire referentzia ere 30 zentimetrokoa da oina. Zurea, Bai, vale. oinak gutxira bera 30 zentimetro ditu, Vale, orduan zoaz. pasoarekin joaten zara, Vale, eta orduan markatuko dizu pausuak. vale. Eta hola, egingo dugu beste hilara bat, 60ra, Hemen, bat, 2 eta 3. Hirugarren honetan hasiko ginen berdina egiten. Tak, tak. Tuko ditut pare bat gehiago. haizea dabil gaur bidaurretan, Bai. Baina ze goxoa, Bai, ze goxoa. Bai, beroak bai, bai. entzun dizu Bai, gorpuzetik. bai. Beti esaten dut gauza bera, baina ederki zaudete hemen, Bai. Lan egiteko leku Bai, paregabea duzue. Jendeak uste du hemen gaizki bizi garela, Ez, baina ez. Oso... Nik ziurtatzen dut, Bai. ederki zaudete. Bai. Bueno, orduan beti bezala. Ja, Zurrakin. sartu. Zenbat denboran eginen litzateke zuk esaten duzu bezala hola jartzen dela? Ze karo, honek ere hartzen du. Bai, hilabete baten buruan edo ja tamaina hartuko du. Harinez kontuatzen, daudela landare pila bat, zikloa daukatela nahiko antzeko, ez? Hauek direlako ziklo motzekoak. Bale, letxugak, eskaro, lakatzeko horiak. Ostozko Bale, ostoa dena. Vale. Lehendabiziko ostoa ateratzen da, gero lorea eta gero fruitua. ja. Orduan, Hauek dira fruitua balima da, beti... denbora gehiago bai, behar duzu. denbora gehiago. Vale. Lorea balima da, lekak bezala edo, bueno, pixka bat ez, Tarteko brokoliak hori. edo, bai, pixka bat Vale. tartean. Begira, hor dago logika orduan. Bai. Nik ze logika Ostoa- gutxi daukadan. Ostoa, Claro. lorea, fruitua. Bueno, ez baita, hasi beharko zera zu landatzen ez, Anabel? Bai, baina datorren urtean eta nere baratzean. Bai. Ja, hemen ikasi izan duzu... Nik dezente. apunteak hartze ditut. Bai. Bai. Eta ikasten ari naiz pila bat, baina espero dut nerekin batera gure ikusleek ere Bai. ikastea. Bai. Nik uste lekzio ederra ematen ari zaretela. Sofatik altxatu beharko dire, ez? Bai, baina gero horrek badu gero rekonpentsa, ez? Bai. Ez. Jartzen duzuen guztia. Etxeko produktu. Suposatzen dut honek ere ura beharko duela. Ura, bai. Ez? Ura ere beti. Ura? Behin landatuta, ahalik eta azkarren, landareak sufritzeko gutxiago, zetakoa oso txikia eta sustraia txikia, orduan reserbak txikia dira. Bale. Orduan ongi ureztatu eta hemendik 8-12 egunetara edo, berriro, belartxarrak kendu, eta hurrengo Lehenago egunean ginen ureztatu. bagenu, adibidez, bueno, igual ez direlako aterako belartxarroiek, baina agertuko balira igual daukagu arriskua zainak Bai, eta izorratzeko, bai, ez? Bai. Vale. Aste bat baino lehenago, aste bat gutxiora behar du ongi sustraitzeko. Vale. Edo pixka bat sustraitzeko, ja... Oso ongi. Ba, kafeaz gain atxikoria entxaladan edo gosita ere bai. Bai. Eskerrik asko, Mikel. Zuei. Zenbat ikasten dugun. Atxaldeon, bai, Mikel. A ber, bagatoz orain jasotzera. Bai. Uzta momentua da orain. Eta oraingoan jaso behar duguna, berenjenak, bueno, alberginiak. Virginia. Ez? Bai, inglesa ematen du edo, ez dakit. Ja, nola ditzen dizuzuk? Berenjenak. Berenjenak. Bai. Nik aitortu beharra dut ere berenjena deitzen diodala, baina bueno, Bai. alberginiak, ongi. Hori da. Hemen baditugu batzuk jasotzeko ja. Mhm. Eta, bueno. Ikusi dut aizturrak edo erdi aizturra, erdi alikatea, zer da hori? Bai, aizturrak. Aizturrak? Bai, kimatzeko ibiltzen ditugun igualak. Garai batean ibiltzen ginen nabalarekin, baina beti... Karo txurtuna bai, izango da gogorra, bai, ez? gogorra. Claro. Eta pintxoa ditu ere bai,
Eta, karo, ezin moztu ibitzen bazara, arriskoa Zuen dago. eskufin hauek izorratzen dira. Baina pintxo sartuzkero hor badukatu aste bat, hor, arantza bueltaka. Eta, bueno, pues, hemen badugu tamaino... Bale, ez duzu tire egin duzuna da txurtona moztu, eta listo, uzten duzu bere hortan. Eta hemen, bueno, hau ez da tamaino oso handikoa. Eta nola mozten dituzu horrela? Bai, hemendik gora, ja. Hortik gora. Bai, pixka bat fruitua handitzea. Eta, hemen bira, hemen badugu beste bat handiagoa. Ikusten dut, zu, ostras, badago aldea, Bai, hemendik gora, baina... Bai. A ber, pintxatzen duten hori... Jo, eske hemen nabaritzen dira, hemengo punta. Gero eta zaharragoak, ondutze puntura hurbiltzen denean, landareak babesten du bere fruitua, hazia mantendu dezan fruituak. Bestela, animalien bat edo etortzen bada edo pertsona bat, ez? Bai, zorra dira. Claro. Orduan bere defentsa da, ez? Esan dezagun. Bai. Badu defentsa. Bale. Eta... Zer beste bat hartu behar duzu ere bai? Bai. Hala da. Bueno, hemen aprobetxatuko dugu belatxar bat kentzeko. Hori bai duzula tire eta sustrai guztia atera eta fuera. Bai, hau bilberra da sustraitik. Claro. From the roots. Ateratzen dira, Bai. Mira, hemen badugu... Ostras, beste hori koskorra, Bai, inoz auritua dago dena. Bai. Hau normalean pasatzen da haizea egiten duenean, lurra ukitzen du fruituak. Bai. Eta ateratzen zizkio, azalean zauritxo txikiak. Bale. Hau... Orduan, barrutik esan dezakegu ez dago lan Ez, bai, ongi. Bai. Zugun abal bat egiteko, zulatzeko, baina, bueno. Azkenean hau guk salmentarako, ezingo genuke saldu, baina etxerako... Claro. Osa, barrutik ongi da. Bai, zuritu, eta, bueno, pues hemen zulotxo txiki bat dauka, hori kendu. patatari bezala. Hori da. Puntilla sartu, eta atera. Listo. Zuk hartu dituzu orentxe batzuk, ikusten dugu beste bat... Zer? Sartu zu? Bai. Bai, Hartu behar nuen, konparatzeko, hauxe pixka bat. Jo, eske ikusi egiten dira, pintxoak. Anaia baduka, bai. Ezakit hortik ikusten aldiren, baina horrek mina ematen du. Bai, arantza derrak. Bai. Larrosaren antzekoa. Bai. Eta gaina gogorrak ikusten dira fin-finak. Ikusten dut loreak ere badirela oraindik. Bai, oso polita ditu gainera. Moreak eta nahiko... Horrek esan nahi du, oraindik ere emanen dituztela haue... Bai. Karo, hasirakoak hori bebean ateratzen direnez, badukate arriskoa hori zauriat egiteko. Baina behin, igotzen doan enean, loreak gero eta gorago daudenean, airean gelditzen da, orduan hobeak edo. Bai, garbiago esan. Ostia, barkatu! Ez da arriskurik zauritzeko. Baina, bueno, emankorra edo ez, hori urtearen... Pisuarekin ere, adibidez hemen ikusten ari naiz, daudela, 1, 2, 3, 4, 5, 6 badatoz, hortik albergini guzti horiek eginen dute ere... Bai, batzutan jartzen diogu, hau lur fuertea denez, sustraia ongi sendotzen du eta mantentzen da nahiko xuxena landarea. Baina, bestela, metro erdi, metro bateko makilarekin nahikoa izango zen. Ondoan jarri eta lotu erditik edo, adibidez, ikusten duzunean erortzen dela landarea, alde bat, bai. Baina, nahiko gogorra da landarea, nabalarekin kostatzen zaio apurtzea. Oso ongi. Bueno, pintxatzen duen hori zuretzako. Bale, tori, zuretzako, txikilla. Hoi, txikilla! Eskerrik asko, alberginia. Hau labean, ezta? Bai, edo arrozan, edo... Arrozan ere bai? Bai. Baitare, nik hola beteak eta jan izan ditut, baina... Eta pateak ere egiten ditu, lagun batek egiten ditu. Enbotatzeko, urtean zehar izateko. Ara? Enbotatu. Zenbat gauza egin daitezken. Betiko sota kabai horrei egin beharrean, ezta? Ja, hanari eman barra. Baitare. Bueno, ematen diote beste batzuk. Gu kopiatu ginen dugu, kopiatu. Eskerrik asko, Mikel. Bai, zuei. Alberginia.
nora ongi etorriak, Mikel, egunon? Zentzumenen parkera etorri zarete, bazen garaia ere. Bai, noainen, ez? Bai, noainen gaude. Zentzumenen parkea, horrez esan nahi du? Bueno, bada lorategi berezia zentzumenak erabiltzeko pentsatua. Ara, eta gaur zentzumenak erabiliko ditugu? Bat, bai. Baina zuk erakutsi beharko diguzu? Bai, zonalde, deskribapena egingo dugu. Oso ongi, hasiko gara? Oso ongi, arrela, bai. Mikel, zentzumenen parkean, entzumena, ez? Eta biztan da, entzumena bintzat ura entzuten dugula hemen, eh? Bai, ura da ideia. Bai? Eta edo egiteko modua japoniar lorezaintzari buruz lotua dago. Bai? Hemen ikusten dugun guzti hau da, japoniar antzeko... Bai, badaude. Landare Japoniatik datozela eta baita ere kokatzeko eta mantentzeko modua era ura lantzen dute. Hemen uraz gain, entzumena lantzen ari bagara, zer gehiago landu dezakegu? Edo nola lantzen da? Ja, urarekin soinu desberdinak daude, segun zonalde fuerteagoak edo errekatxoak egiten den moduan. Baina baita ere, zuhaizka asko daude eta hor txoriak babesten dira, abiak jartzen dituzte eta haien kantuekin ere jolasten da. Eta bestaldetik baita ere landaretzak badu ostoen soinua lantzeko. Eta segun desberdintzeko ze zonaldean gauden, badaude adibidez makalak edo badaude astigarrak eta soinu desberdinak sortzen dira haizeak ostoen artean pasatzen denean. Ari naiz, hitz egiten duzunaren arabera eta itxu banintz bezala imaginatzen ere burua, eta, entzun, ez? Begiak itxi eta entzutearekin plazer hori jasotzen, ez? Azkenean, ezin dugu ahaztu, dela, hiri baten ondoan, baina naturan. Aeroportu baten ondoan, baita ere batzutan jolasten dugu soinuarekin hegazkin bat ateratzen denean. Baina ez Japoniako... Ez. Baina bai, bada nolabait oasis bat. Zonalde oso gustora egoteko eta ikusiko dugu zonalde batean soinuekin gehiago jolasteko. Ikusiko dugu orain. Bueno, hemen ikusten dudana da kriston lana. Baina, karo, ez bakarrik kriston lana, baizik eta gero hori mantendu beharra ere, bai, Mikel? Hau mantentzeko? Bai, badu bere lana, baina bere momentuan, zen esan behar da lehenik eta behin, udal zerbitzuak diseinatu eta egin zuen lorategi osoa, baina diseinatzeko momentuan pentsatu genuen ze zama izango genuen mantentzeko. Horregatik, dena dago oso pentsatua, ahalik eta gutxien mantentzeko. Lan gutxien emateko, ez? Errezalde egin duzu guzi hori. Aurretik egin duzu lan handia, esan dezagun, gero lan gutxirekin mantendu ahal izateko. Azkenean, lanik handiena eta gasturik handiena da mantentzea. Zen lorategi hau iraundu dezake markadak eta markadak, ez? Suposatzen dut, onera ikastetxe asko etorriko direla, eta umeekin zentzumenak lantzeko aukera daukazuela, ez? Nola jasotzen dute umeek guzti hau? Primeran, zeren bazen beste hasierako ideia zen ez bakarrik ikusteko parke bat diseinatzea, baizik eta disfrutatzeko zentzu guztiekin. Eta horregatik bizitak egiten dira oso baliotsuak eta disfrutatzeko, bai. Errepikatuko dute ere bai ikastetxeek, ez? Bai, eta magia sortzen da. Eta ez bakarrik jasotzen dutelako hemen dagoena, baizik eta noaingo jendearekin ere. Hemen paseatzen dabilen, egunero paseatzen dabilen jendea, bertako jendea da. Bueno, kanpotik ere etorri daitezkeena, baina elkar bizitza hori badagola, ez? Bai. Hau da altxor bat. Altxor bat, oasis bat, altxor bat. Bai, eta hasierako planteamendua izan zen, udalak nahi zuen herriari bezalako toki ederra eta lasaia nolabait ematea. Hazen oparia. Eta horrela jaso dute eta baloratzen dute pilo. Eta bere aportazioa egiten dute. Bai, zaintzen da, parkea zaintzen da. Oso ongi. Baduzu beste ezaugarriren bat, zonalde honetan, aipatzeko? Bueno, baditu landare sorta bereziak, adibidez badaude
astigar japoniar 17 mota desberdinak. Hemen 17? Bai, badago sorta ederra. Eta badaude gero, badago urte osoan zehar beti dago zerbait koloretsua. Naiz eta oso xume mantentzeko, baina hasiko gineak ja urtarrilean bulbo mota batzuekin, ja krokusak eta gero martxoan, apirilean, tulipanak, narzisoak eta besteak. Gero ja maiatzan zuhaitzak, hasten dira magnolioak eta bar, eta udan ja izango genituzke udako bulboak eta zuhaitzkak loretan. Orduan beti dago interesa, baina udazkenean badago pentsatua kriston kolore sorta izateko, eta merezi du urriaren bukaeran edo azaroaren hasieran etortzea. Horri behar dugu orduan? Da izugarri polita. Esan duzu, ikusten ditugu zonalde ezberdinak, baina urtaroaren arabera ere ezberdin ikusten ditugu. Oso aberatsa da Zentzu-Emenen parkea. Bai, eta horretarako dago pentsatua. Urri bukaeran hemen gaude. Hemen gaituzu, Bai. Bagoaz beste bat ezagutzera? Bai. Nora goaz orain? Orain, bai egingo dugu, pixka bat zonalde horretan, japoniar tokian ere, bi soinu desberdinak bereizteko lana, aberea lortzen dugu. Bueno, hori datorren asterako utziko dugu. Vale, primerano. Venga. Kaixo, hemen hau gaur berriro, gure Lorontzietako baratzean lanean, lanean hau esan ez da lan asko, hau berez, denbora pasatxiki bada. Utxik gelditu zaizkigun Lorontzi hauetan, lurra pixkat arrotzen nahi naiz, harintzen, eta bertan landatuko ditugu udazken negu garaiko barazki desberdin batzuk. Berez, lurran simaurra gehitu genuen, eta esango dizut egia, simaur horrek bermatzen du neguko elikadura. Baina hala eta guztiz ere guk simaur zar pixka bat gehiago gehituko diogu, gure barazkiak pozikago egoteko. Eta hori egiten dudan bitartean, aipatu nahi dizuet jende askok egiten duen praktika bat. Dala, tomaten osto berdeak kendu, tomateak lehenago gorritu ditezen. Ostoak badute bere funtzioa, eta berde dauden bitartean mesedez ez kendu, utzi landarean. Beraiek fotosintesiari esker azukrea garatzen ari dira, eta horrek tomatearen tamaina handiagoa izateko eta goxoagoa izateko lagunduko du. Beltzten eta pixkat horitzen hasten diranean, hau bera datu zenean, orduan bai jungo gara beko ostoak kentzen. Baina ez pentsa ostoak kentzeagatik tomatea lehenago helduko denik. Arrisku bat bado gaina, ostoiek tomatea eguzki izpi gogorretatik babesten dute. Soiltzen badugu tomate landarea, eguzkiak gehiegi emango die tomate hori, eta sortutako erredurak kalterako. Tomatea ez da ondo garatuko eta ez da ona geldituko. Beraz, berdeak dauden bitartean, mesedez, ostoak beti lekuan utzi, Bale, simaurra lurrarekin nastuala, hemen ditugu barazki, udazken negu garaiko barazki batzuk. Eta egia esan, hontan naparrak 10 bat emango dizuet. Napartarren eta batez ere herriberako negu udazken garaiko barazkien oparotasuna eta kalitateak ez du zer ikusirik inun. Dira, niretzat jandituten onenak esaten dizuen, borrajak eta atxikoriak dira ikeragarriak. Hemen ditugu alde batetik betiko letxuak, letxuga nasketa batzuk, eta porruaren zaila pixkat berandu gabiltza. Ez dira Jesu Kriston porru zarrakingo, baina porru batzuk sartu ditzazkego. Bestetik baditugu lombarda, dala azagorria. Ni ez naiz oso azazalea. Lorontzietan gutxi jarriko ditugu, bakankan, ez da lorontzi handiak izan, asko behar dutelako, baina honek gehitzen duna da kolore gorri more zoragarri bat. Brokoli zalea bai, naiz, amorratua, eta bai jare. Lombarda eta brokolia naztuko ditugu, atxikoria eta eskarola lixua. Eskarola rizatua falta zait, eta hori bai dela neguko entxaladatako beharrezko barazki bat jarriko de gerora.
Eta atxikoriari dagokionez, nik baratzan ezin ditut landatu, satainak edo sagumotzak sustraia jaten dizkidalako eta ez dira garatzen. Nik enitu sekula jan ensaladan. Eta aipatzen dizueten moduan, nire Zintroenigogoko lagunan etxea jun behin, eta bertan antolatu zidaten entsalada bat atxikoria txurituta, hau garatzen denean itxi, barruko ostoak txuriak mantentzeko, eta horrek daukan krujientea eta zaporea benetan nik esango nuke entsalada bat egiteko dagoen barazkirik ederrena dela atxikoria. Atxikoria eskarola, lisua eta kasu honetan brokoli bat. Eta brokoliekin batera, hau da, denbora gehien beharko duna bere garatusun osoa izateko, jarriko dugu letxuga bat. Letxuga izango da lehen ustatuko duguna, gero eskalola lisua, atxikoria, eta azkenik brokolia. Eta guazen landaketa txobatzuk egitea, eta negurako, tomate hauek, berenjen hauek behin bera datozen momenturako, gure lonontziak ez ditezela utxik gelditu baizik eta jarrai dezagun gure barazkiekin, baino beti ere, urre beltzau gehituz. Hau ja lur bihurtu da, nik guanteik gabe erabiltzen dut, porque benetan hau da, dagoen gauzik, honena gure landarentzat. Eta hemen do froga, Atxurra erabili beharrean, guztezue eskuarekin. Hola lur goxoa danean eta ximaurra zarzarra donean, eskuak hemen sartzen ez da, benetako plazerra. Pixkat nastu, eta kasu honetan, lonbarda bat jarriko dugu, hemen erdian porru xorta bat, hiru ateako di hemen, atzekalde honetan. Eta aurrekaldean, biko goito, eta hoja de roble, aritzosto gorriko letxuga bat. Beti ere, saiatzen gera, ez bakarrik lorontzietan barazkiako altuntun landatzen, baizik eta politia egon dadila. Eta politia, hau ez oso zartu da, ximaurra. Hau beda, kentzea. Horrek bai kaltetu dezakela landare batzun sustraia. Baina ezarra dagonean, aurrera. Hemen, jarriko ditugu beste atxikoria bat, eta kolorea emateko. Ez hau zan, hoja de roble eta llollo rosa. Italiko variedade bat, letxuak, eta hola jarraituko dugu. Porrutxo batzuk hemen, ni porrua baita ere jardinean landatzen ditut. Ez porru zurtoina jateko baizik eta loretan usteko. Eta ikeragarrizko lora politia egiten du, eta jardinaren gehigarri bat bihurtzen da porrua. Loreak baita ere landatu izan ditugu, lore jangarriak. Kasu honetan neguan beti biolak landatzen ditugu. Udaran eukitako biolak, lehengo garaian sasoian eukitako biolak azitik atera dira, eta hau jateko eman ezkero pixkat jungo da garatzen eta ez dugu berririk landatu behar. Baina udazken neguko sasoiko lora bitxi bat eta bere baliabide eta onurak dituna da kalendula. Beraz, hemen baditut kalendula batzuk, nik eta ditutenak azitik, kalendula baita ere, bere txoko harkitzen du, gure tiestotako baratze honetan. Eta ikasi dugu, zele barazki jarri berdian gara jontan, eta ximaurraren edertasuna, goxotasuna eta emankortasuna ezaztu. Hori da, dagoen gauzarik onena, barazki onak, osasuntsuak eta ederrak uztatzeko. Benga, datorren astarte. Atxikoria jaso dugu, eta baita berenjena jaso ere.
Noainen kokaturik dagoen Zentzumenen parkearen zati txikitxo bat ezagutu dugu. Gehiago ere badugu ezagutzeko. Eta asteroko aholkuak edo gomendioak ere entzun ditugu Inigo Segurolaren bidez. Gaurkoan hori izan duzue, badakizue datorren ostiralean zita daukazue berriro ere gurekin. 11 telebistan. Aio!